Hezkuntza fisioterapia. Hezkuntza fisioterapiak desgaitasun fisikoa duten ikasleen integrazioa erraztea du helburu. Eskolatze ereduaren arabera, zentro ezberdinetan egiten du lan. Hezkuntza eta psikopedagogia orientazio taldeak, haur garapen eta sorospen goiztiar zentroak, hezkuntza bereziko zentroak, bigarren hezkuntza institutuak, gobernuz kanpoko erakunde eta taldeak. Erkidego autonomo gehienetan, hezkuntza fisioterapia, hezkuntza sailaren edo departamentuaren mende dago. Fisioterapeutaren laguntzak bi forma hartzen ditu. Sorospen zuzena. Desgaitasun motorra duten ikaslei zuzendutako estrategia fisioterapiko eta pedagogikoa da, fisioterapia programa markatutako helburuak lortzeko baliatzen dena. Zeharkako sorospena. Ikasleak presente ez daudenean lantzen da ondoko ekintzen bitartez. Garapen motorrarekin erlazionatutako hezkuntza behar berezien identifikazioa, balorazioa eta orientazioa, eta desgaitasun motorra duten ikaslei zuzendutako egokitzapenak sortzea eta aplikatzea. Tratamendurik egokiena aukeratzeko protokoloen diseinua. Gaitasun fisikoak baloratu ondoren, laguntza teknikoak eta inguruaren egokitzapenak proposatzea, informazio eta komunikazio teknologiekiko sarrera errazteko. Irakasleei eta familiei azaltzea egin behar den interbentzio fisioterapeutikoa eta eskolan zein familiaren inguruan egin daitezkeen ekitaldietan orientatzea. Informazio gehiago nahi baduzu, eska ezazu zure erkidegoko hezkuntza departamentuan edo eta fisioterapeuten elkargoan.